iturbe horribili da. Irristatu egin da, baino, egun txialare. Bizia zida Jesus nin, euste madio dudik ezo, eman gudutela saio, baino, ikusteko dago, beraz. Lehen da bizikon plaza osoare eman dio Kepak, ez da gutxi 200 kiloko zamari. Hemen zenbat eta metro gehiago egitea da kuestioa, bigarren buelta de osatu du. Bi vuelta Kepa beste saiakera bat egitera. Lurra ere ez da beroso irristakorra. Minitu bat eta 25 segundo eta 3. Bueltare eman du. Osatu da horreneko buelta. Iarren buelta, 20 segundu, ritmo hortan ari da. 40 segundu. 1 puntu irabazleak, 2 puntu bigarrenak eta puntu bakarra hirugarren tokian sailkatzen dana. Beraz, puntu oso importanteak dira. Hemen bukatu du laugarrena, bosgarrena, seigarrena ere badu, lau falta saia berdintzeko, hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru benediko askoaren marka berdintu du, hogeita lau Carlos Lubikaren ere bai, eta horrezko da, eta bosgarren atalek amando Angelek, beraz, nagusi du giro ere, hogeita seigarren ere bai, hogeita zazpi balekoa, hogeita zortzi ere bai, hogeita behatzi, eta hogeita margarrena, bolarekin errege izan badu ere, kubikoarekin erakutsi du sasoian dagoela hogeita bederatzi atxaldi. Aurtengo nobedadea, iaz mutilak aritu ziren lekuan, aurten prontzan neska arituko dira. Lehen da biziko kortea bi neskarentzat. Inungo zenirik gabe ekin diote probari, bigarrenean dira. Eta aurrena, aurrena bota dute. Ino laguntzaileari dutela, gogoratu ia, Ino eta Inixio Izagirre izan zirela. Froga honetan nagusitu zirenak. Azkeneko bi kortetan eskartu dira, erritmo bizian hauek ere, eta asutako erritmoari. Eutsi dute. Gogoratu, lehen da biztiko tokian berdinduta direla, zazpina puntu, krak eta lehorpekoa. Beraz, hemen, bietako bat, aurrean jarriko da. Lehen da biztikoa bota dute. Agurtzen eta Ionek. Laugarrenari ekin diote, hau egere txukun. Bata bestei animatuz, hori azkeneko kortean era ze denbora markatzen dute.
Eta hoga eta bukatu dute. Hor da Mikel. Oso ondo. Mikelek bi. Hor da Josu, Bikai. Donardin eta Igaberrin kanpara. Bardo gantxata ongo dira. Pasa du Mikelek. Iru metro eta laro izentimetrora. Dago listoia. Dago makila. Eta Aixa, Aixa. Hor da Mikel. Txisto eta heldu sardea. Eta gora. Ei, justu bat da maio baleko. Josu pasatzen badi badu. Frogatako. Ira azlea izango da. Naiz eta Mikele gain ditu. Eta arrazoia Mikele biru egin izana. Pasatu baiet. Eta Tampoko lanetan, hiru bikote, ez dago aldean diri. Eiteniko zailkatenea puntu bateko aldea dagoena, lehorten alde. Baina, krak nagusi izan baldin bada, berdituko dira. Beti ere, lehorten, bigarren tokian zailkatzen bada. Hiru bikote, bigarren eurrean. Ez dut, ez maizu txarra. Gino arte hori du. Eta ikusi ikusteko dago, oso nondi. Ez aten ez tokia. Korte zuten nahi, burdini zabal. Eta hori joa, inakiri, kanta emanez. Xabi, bukatu! Bukatu! Hoi ikusi behar da, lehorpeko. Leia, krak eta lehorperen artean. Hortu da, ale horretati. Hobetu egin da, esango edute. Hortu Bosteko amanez, bigarren tiraldiari egiteko. Mari Jose Zubillagari utzi dio. Eta bigarren tiraldia, hogeita bat segundu dute krakekoak. Berdintzeko. Hogeita bat segundu utzi eta lehorpeko nagusituko dira. Horrela da, horrela da, horreko nire emango dute. Hora, Angelia Kaku, ja! Eta oso ondo bete dira. Eta errezatu eta lehorteko geramen dutia aurrena. Lau tiraldi segida nengo dituztela. Horrengo beha manezkero, hiru puntu eskuratu baituzte. Sokatira. Tiraldiaren eurentzat. Hora itxasi da tiraldia. Rodiokoa gara nire euren alde soka eramanez. Eutxi, eusten ari da krakekoe. Eusten krakekoe. Txarro eta Toribio Perez eta Angel Errazu plazako Espainia. Mez hortzi puntu edo mazazpi, horrengoan podioko gari dira eramaten, soka. Eutxik aldu eta krakeko. Minutu bat eta 6 segundutan eustea derribortuta daude. Arraztun eskua eta
Georgiko mutilan lepoan sentzio izango dira. Kuadrian arteko laugarren edizioko irabazlea Leorpe taldea izan da, etorri mesedez. Horako jokoak ikusteko lanzoiak osasunarekin gaude, bitartean ondo izan. Zeharra, jarri, eh?